Badegu dena, orduan egingo duna da moldera bota. Bizkotxo hau astuna izango da, gantz desente dauka, almendrekin eta olibarekin, orduan da bizkotxo astun bat. Hau bazen sartzea labera, egun da 80 gradutara, ordu erdi bat gutxi. Eta hemen dugu gaurko platera, azenario tarta. Flipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai bifatu. Aragia, literal. Ze ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria, zuk badakizulako. Auzitegi nazionalak Joni Depp ikusten ari zarete bertan zinemaldian, izan ere gaur heldu da zinemaldira, gaur izango da saritua eta polemikaz beterik izan duen gaia da, baina aurrerago komentatuko dugu. Auzitegi nazionalak Kalera Info eta Kalera webgunea ixtea erabaki du, terrorismoa goratzea leporatuta, hala salatu dute Aimar Altunak eta Oiana Garmendiak, sortuko kideek. Kalera Info aldizkariak 16 ale argitaratu ditu azken urteotan, presoen egoerari eta kartzelako politikaren bilakaerari buruz. Aimar Altuna sortuko kidea. Aurka egiten ari dira. Gertaera erabat larri baten aurrean aurkitzen gara. Alderdi baten jarrera komunikatiboaren aurka jo dute. Informazioa bezalako eskubidea eta jarduera zilegiaren aurka egin dute. Eraso honen bitartez, argi eta ozen adierazi beharrean gaude, mugimendu politiko oso baten aurka egiten ari dira. Kaixo guztioi eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, entretenimendua, analizia eta iritziaren bitartez. Iraiak 22 ditu gaur, asteazkena da, eta esan bezala Joni Depp heldu da dagoeneko Donostira, Donostiako zinemaldian izango baita saritua gaurkoan, baina polemika sortu duen gaia ere bada, Iker Aginagak bildu ditu orain artekoak. Donostian da Joni Depp dagoeneko zinemaldiak emango dion Donostia saria jasotzeko prest. Arratsaldean emango du prentsaurreko aktore eta zuzendari estatubatuarrak eta gauean lehiaketatik kanpo aurkeztuko den La Hija filmaren proiekzioaren aurretik jasoko du saria Deppek. Gora beratsua izan da aktorearen iritsiera. Bart heltzekoa zen eta azken unean jaialdiak bere helduera bertan behera geratzen zela iragarri zuen. Azkenean, gaueko ordu txikitan heldu da Depp Donostiara, Toulousetik kotxean etorrita, Biarritzeko aireportua gaueko 10:00 itxita baitzegoen. Gora beratsua izan da baita ere Deppen aukeraketa Donostia saria jasotzeko. Polemika sortu zuen jaialdiaren erabakiak abuztuan, iragarri zutenean. Hainbat eragileek gogorarazi dute indarkeria matxistagatik salaketak jaso izan dituela aktoreak.
Espainiako emakume zinegileen elkarteak eta hemenek besteak beste, nabarmendu zuten pertsona baten ibilbide osoa goratzen duen saria izanik, ez dela unerik egokiena Johnny Deppi emateko. Martxoan erresuma batuko epaimai batek frogatutzat eman ostean, bere emazteoi Amber Hearden aurkako 12 eraso. Jaialdiak aukeraketa babestu zuen, adierazita ez dela zinemaldiaren bete beharra zinema industriako kideen jokabidea epaitzea, eta saria Deppen filmografia baino ez duela goraipatzen. Bestelako lerroburuak ere gaurkoan, Nafarroara begira jarri behar gara segituan, izan ere askotan entzun da Euskarak instituzioen partetik ez duela behar besteko babestik, da Iruñean osasuna taldeak eta AEKak hitzarmena lotu dute, berretzi dute hitzarmen hori Euskararen sustapenerako. Josu Ganuza, Iruñatik. Eguerdion, bai hala da, aurten berriro eta 3 urtez luzatu dute hitzarmena osasunak eta AEKak klubaren estatutuek jasotzen duten bezala bertako hizkuntza gaztelaniaren pare sustatzen jarraitzeko aurreko akordioa aurreko 3 urteetan aplikatu zen 2018 eta 2021 artean, eta honakoa da akordio berria eta beste 3 urtez aplikatuko du osasunak euskara eta gaztelaniaren arteko parekidetasunaren bila, eta horrela mintzatu ziren osasunak prestatutako bideoan Luisa Balza presidentea eta Alicia Iribarren AEKako arduradun nagusia. Bueno, pues supone una continuidad de lo que habíamos venido haciendo hasta ahora, que teníamos un convenio con AEK para la normalización en todos los aspectos posibles del euskera, y en definitiva solamente es seguir lo que los nuevos estatutos recién aprobados pues siguen diciendo, que el club intentará manifestarse en las 2 lenguas oficiales, que son el euskera y el castellano o el español, y por lo tanto pues yo creo que hay que tomarlo dentro de esa normalidad. Bueno, AEKarentzat duela 3 urte esan hemen nuen bezala mugarri garrantzitsu bat da hitzarmen hau, eta gainera orain bigarren epealdia martxan jarriko dugun honetan oso pozik gaude eta harro aldi berean. Batetik osasunaren helburuek bat egiten dutelako AEKaren misioarekin, eta bestetik ikusten dugulako osasunak aurrerapausoak eman dituela eta lorpena handiak egin dituela edo eskuratzen ari dela, eta jendarte osoaren eredu garrantzitsu bat dela osasuna, beraz euskararekin bat egite horrek lagundu eta pozten gaitu. Eta gora epidemiologikoari dagokionean, Josu, Nafarroan kutsatu kopurua 50ko langatik behera dago oraintxe bertan. Bai, hala da, 2. egunez jarraian 50 gaixo baino gutxiago zenbatu dituzte. Gaurko datuen arabera 25 dira gaixoak, atzemandako gaixoak, eta oraindik eguneratzear daude datu definitiboak, eta beraz ez dugu oraingo ospitaleen egoeraren berririk oraindik ere. Hala ere, ospitaleratzeek ere beherantz egiten dute apalki, ospitaleratze kopuruak zioetan ere, eta hori dela eta baikor azaldu da Txibite, eta uste du udazkenean zehar berreskuratuko direla beste neurrien lasatzeak, tartean tabernetako barretan kontsumoa ahalbidetzearena. Honekin guztiarekin eta Hego Euskal Herri osoan egiten ari den moduan, Nafarroan ari dira ere 3. adineko egoitzetan txertoaren 3. dosia jartzen, eta Txibitek azaldu zuen atzokoan hainbat dosi itzuliko dizkietela dagoeneko Espainiako gobernuari. Eta bestalde, gaizaldatuta, Nafarrako Memoria Institutuak frankismoko biktimen errolda osatu duen zuzen 36 eta 58 urteen artekoena. Bai, hala da, 1936 eta 1958 artean frankismoaren hasierako tarte horretan
izandako biktima mortalen edo eraildakoen errolda osatu edo gaurkotu egin du Nafarroako Memoria Institutuak, eta horren arabera 3.500 baino gehiago izan ziren frankismoak eraildakoak. Haietatik 2.900 afusilatuak ala zuzenean eraildakoak, eta 200 inguru izan ziren espetxetan eraildakoak, gainontzekoak beste testu inguruetan. Eta honekin batera, memoria historikoarekin batera, asteburuan Elizondon omenaldia egin zieten frankismoa dela eta erbesterako bidea hartu zuten 1.400 lagun baino gehiagori. Omenaldia egin diete Elizondon 36ko kolpe fascistarengatik erbesteratutakoei. Baztanen asteburuan eginiko ekitaldean 1.400 pertsona ingururi egin zieten omenaldia. Hain zuzen ere, altxamendu frankistaren ostean ihes egin behar izan zuten Nafarroako herritarrei. Omenaldian parte hartu dute Nafarroako gobernuak, Maria Txibite presidentea buru, eta erbesterako bidea hartu zuten senideek. Txibitek nabarmendu du Nafarroak errepublikar horiekiko duen zorra. Las razones de esa marcha, en muchos casos, vinculadas al compromiso y a la lealtad con el gobierno legítimo de la República, Navarra tiene una deuda con vosotros y con vosotras, con ellos y con ellas. Ekitaldian baita ere parte hartu dute parlamentuko lehendakariak Unai Ubaldek, Baztango alkatea den Joseba Otondok, eta erbesteratutakoen familietako 3 senitartekok, Sara Soriano Goikoetxeak, Mari Carmen Jarnoz Uderrek eta Ana Araujo Ubaldek. Jarnozek memoria historikoa sustatzeko herri ekimenak eta Nafarroako erakundek eginiko ahalegina eskertu zuen eta nabarmendu horri esker ezagutu duela bere jatorria. Justo es decir que me protegieron de lo que fue para ellos esa experiencia, para mí una aventura. Gracias a la memoria histórica, muchos años después supe que mi padre había sido represaliado en 1942. Eta bestalde, Nafarroako gobernuak sarean euskaraz ekimenaren edizio berria aurkeztu du. Zertan datza, Josu? 2006an egin zen lehendabiziko edizioa eta 5. urtez jarraian mantendu egin dute sarean euskaraz ekimena, eta helburu nagusia euskara bideak sustatzen duen ekimena izanik da, gazteen artean sareetan ere euskararen erabilera sustatzea, ez bakarrik gazteen arteko komunikazio horretan, baizik eta baita ere erabili ditzaketen aplikazio edo gailuen artean ere. Hori dela eta edizio berria izango da aurtengoa, iaz formatu presentziala baztertu egin zuen gobernuak eta deslokalizatu egin zuten online formatuan ikastetxeetan eta hainbat kultur etxeetan, eta aurtengoan edizio lokalizatua itzuliko da Baluarten bihar izango da. Eta bestalde, Sarasate pasealekua aldatzeko nahia ere berri da, ez da berria, aurreko legaletik ere badator, baina Navarra Sumari uste baino gehiago kostatzen ari zaio hori eramatea aurrera. Bai, hala da, entzuten ari zareten obrak ez dira Sarasate pasealekuarenak, hain zuzen, alboan dagoen eraikin batena baizik, eta aipatu duzun moduan leire, uste baino gehiago kostatzen ari zaio Navarra Sumari Sarasate pasealekuaren eraldatzea. Euskal Herria Bilduren legealdian, agintaldian, hasi zen proiektua bideratzen, eta gero Navarra Sumak bere legealdiaren
ardatz bihurtu nahi zuen Sarasate pasealekuaren bermoldatzea, batez ere irisgarriagoa egiteko herritar guztiei, baina atzeratu behar izan dute, batetik funtsik ez dagoelako, edo funtsi nahikorik ez dagoelako, eta ere oposizioko alderdiek babesten ez dutelako lehen proiektua, eta beraz, lizitazio fasea, behintzat 30 egunez etetea erabaki du Navarrasumak. Oposizioak baldintzatuta Sarasate pasealekuko lanen ebazpena atzeratu du Iruñeak. Babesik jaso ez duelarik eta bere udal taldeak soilik babesten duenez, lehen zabalgunearen hastapena den pasealekuko eraldatze lanen lizitazioa 30 egunez etetea erabaki du Navarrasumak. Udalak ohar baten bidez azaldu duenez etete hori kontratuei buruzko Nafarroako legedian aurre ikusitako neurria da, eta neurriaren bidez ez dio lizitazio hori uko egiten. Beraz, azpimarratu dute, une honetan, prozesuan parte hartzen ari diren enpresek ez dute kalte ordainik jasotzeko eskubiderik. Udal teknikariek gainera gaurkoan hirigintza batzordeari azaldu dizkiote berriz ere, obra horiei eta proposatutako proiektuari buruzko zehaztapenak, baita beste irtenbide batzuk aurkitzeko zailtasunak ere. Navarrasumaren proiektuak tartean Sarasate pasealekuko zuhaitzak kentzea aurre ikusten du. Gai horri buruz eta proiektuan hartutako irtenbide arkitektonikoak justifikatu eta berresteko, bi txosten egingo ditu udalak, udal teknikarienak zein kanpoko enpresa batenak, gaineratu dute Iruñeko udaletxetik. Eta maiteko kirole gaiei ere helduko diegu, hain zuzen osasunari, osasunako taldeko bai emakumezkoen eta bai gizonezkoen taldekoei zein da berria? Neskei dagokienez, ostiralean lehen aldiz erreginaren koparen edo kopa delakoaren zozketan izango dira formatua aldatu du Futbol Federazioak eta koparen lehendabiziko erronda honetan parte hartuko duen talde euskaldun bakarra izango da, hain zuzen ere bigarren erronda horretan sartuko baitira Atletik, Erreala, Eibar eta Alavés gizonezkoei dagokienez, bihar dute partidua Betisen aurka eta berritasun nagusia taxoaren Kike Barjaren itzulera izan da, oinean zuen min edo gaitz batengatik ez du parte hartu azkeneko entrenamenduetan eta entrenatzen hasi da, naiz eta oraindik denbora beharko duen jokatzen hasteko eta arlo instituzionalean osasunan ere aipatzekoa da, atzo ireki zela hauteskunde batzordea irekitzeko epea. Eskerrik asko Josu Ganuza Iruñetik. Hurrengo arte Leire. Horrengo arte, bai. Eta politika arloan gaur ireki da PSE, Euskadiko Ezkerraren idazkari nagusi izateko hautagaitza aurkezteko epea. Idoia Mendiak buruzagitza utziko zuela iragarri ostean, ireki da epe hori erabakia, duela urte bete hartua zuela adierazi du Mendiak, eta Pedro Sánchez Espainiar presidentea jakinaren gainean zegoela. Itxura guztien arabera, Eneko Andueza Legebiltzarreko bozeramaile eta Gipuzkoako buruak hartuko du Mendiaren lekukoa. Eta Jaurlaritzaren berriei jarraiki bizikidetza alorrean udaberri 2024 plana aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak egitasmoak etaren gogo eta kritikoa eskatu du eta baita ere espresuki aipatu eta gaitzetsi egin ditu presoen harrerak. Udane Arbeo. Eusko Jaurlaritzak 2024 urte bitarteko bizikidetza giza eskubide eta aniztasunaren aldeko udaberri izeneko plana onartu du Gobernu Kontseiluan. Udaberria 2024 izeneko plan horretan jaso dira datozen urtetan aurrera eraman nahi diren gogoeta eta ekintzak. Beatriz Artolazabal berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuak azpimarratu duenez, planaren azken bertsioan presoen ongi etorriei buruzko aipamen bat sartu dute. Eta argitu nahi izan dute gogoeta kritikoa etaren terrorismoa eta indarkeria erabili edo justifikatu dutenei esegitu behar zaiela bereziki. Iraganari buruzko hausnarketa kritikoen bereziki etaren terrorismoa eta indarkeria erabili edo justifikatu dutenei interpelazioa egin behar zaiela azpimarratu nahi dugu. Sailburuaren esanetan 4 printzipio izan dituzte ardatz, pertsonaren duintasuna, terrorismoaren eta indarkeriaren erabateko deslegitimizazioa, giza eskubideen berme eta babes eraginkorra eta aniztasuna eta dibertsitatea babestu eta garatu beharreko baliotzat hartzea.
Dokumentuaren sarreran hurbileko testuingurua aztertu dute eta hor kezka agertzen da oraindik inguruan sortzen diren indarkeria, intolerantzia eta sektarismo adierazpenak direla eta. Pintaketak, mehatxuak eta eraso fisiko eta hitzezkoak jasotzen dira adierazpen horien adibide gisa. Kritika Alaberretako preso hoiei egiten zaizkien ongietorri publikoei. Artolazabalek adierazi du de facto indarkeriaren kultura politikoaren gorespen simbolikoa eta biktimen bidegabekeria eta birbiktimazioa direla. Gazteriak duen garrantziare azpimarratuta planaren helburu nagusietakoa gazteak bizikidetzaren etorkizuneko protagonista gisa ahalduntzea da hezkuntza sistema zaratago. Era berean Udaberria 2024 planak espetxe politikaz ere badiar du. Artolazabalek nabarmendu du nortasun propia duen politikoa dela espetxei buruzkoa eta haren erreferentea askatasunik gabe dauden pertsona guztiak direla. Hortaz, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan landu nahi duten espetxe eredu berriak gizarteratzea izango du helburutzat eta ikuspegi restauratibo garatuko du sailburuaren esanetan. Bestalde, Madrilgo gobernuak proposatu duen ikusentzunezko lege proposamen hori hautzak harrotu ditu, izan ere, Euskalgintzaren Kontseiluak eta beste hainbat eragilek egindako ekarpenak ez dira kontuan hartu. Ez da zehazten ikusentzunezko plataforma digitaletan zein izan behar duen gutxieneko euskara, katalana edota galiziera, eta erabaki hori plataforma beraien esku geratu daiteke. Bingen Zupiria Jaurlaritzako bozeramaileak zuzenketak aurkeztea iragarri du. Aurretik aurkeztutako testuari Eusko Jaurlaritzak hainbat zuzenketa egin zizkion, iruditzen zitzaiolako modu egingarriagoan eta eraginkorragoan bermatu behar zuela hizkuntzen arteko berdintasuna. Estatu Espainiarrean gaztelaniaz gainera, beste hizkuntza batzuk ere bazeuden, eta Espainiarrarentzat edo gaztelaniarentzat berdintasun egoera bat legeak jaso nahi zuen bezala guk eskatu dugu, estatuko beste hizkuntzek berdintasun egoera hori bera edukitzea. Ikusiko dugu, zertan geratzen den, ikusiko dugu nola ateratzen den lege proiektu hori Espainiako gobernuaren ministroen kontseilutik, eta egokia iruditzen espazaigu aurretik geratzen den Espainiako korteetako tramitean, ikusi beharko dugu nola aurkezten ditugun gure zuzenketak eta nola negoziatzen den lege hori. Hain zuzen, egoera honi buruz hitz egiteko dugu pantailaren beste aldean. Alex Aginagalde, pantailak euskaraz plataformako kidea. Eguerdion, ongi etorria? Eguerdion. Esan bezala, ikusentzunezko lege proposamen honek hautzak harrotu ditu, zenolako sentsazioak irakurri duzuenean? Bueno, egia esan tristura pixkat badaukagu, ez? Uste genuen katalanek, galegoek, zein guk euskaldunok egindako emendakin hauek onartzeko modukoak zirela, Jaurlaritzak eta Generalitateak ere beste emendakin batzuk egin zituzten, eta ikusi dugu ez dituztela onartu, ez, aurre zirriborro horretan, orain ikusi beharko dugu, ez, tramitazio parlamentarioan, legebiltzarreko eztabaidan, legea aldatzea lortzen duten, Euskal, Katalan eta Galiziar alderdiek edo ez. Izan ere, ez badago gutxieneko eremu bat edo gutxieneko kopuru bat arautua, plataformek beraiek erabaki dezakete eta hori ere bada arriskua euskararen kasuan esaterako. Hori da, ez, azkenean funtsezkoa da kuotak ezartzea, hizkuntza gutxieneko kuotak ezartzea plataformei, ze legeak orain dagoen bezala esaten du plataforma hauek edukien 15% Espainiar estatuko edukiei eskaini behar dietela gazteleraz edo beste dozein hizkuntza ofizialetan, baino gure emendakina, kontseiluak bideratutakoa, beste hainbat eragilerekin batera esatera dijoana da, gazteleraz eta beste hizkuntza ofizialetan egon behar direla eduki horiek, eta are gehiago zehazten dugu, kuota minimo batzuk jarri beharko liratekela hizkuntza bakoitzarentzat, bestela gertatu daitekelako, 15% hori osorik gaztelerazko edukiak izatea, eta beraz, euskara eta beste hizkuntza gutxituak desagerraraztea plataforma hauetatik. Hala ere esan dugu, oraindik ere lege proiektua besterik ez dela, aldaketarako aukerarik ikusten duzue? Bai, uste dugu badagoela aldaketa, azkenean badago kontsentsu nahiko zabal bat, bai hemen euskalgintza guztia, baina horretaz haratago ikusentzunezko eragileak ere eta estatu mailan ere kontsentsu handiago katalan, galego eta gure artean,
eta, bueno, gobernu ezberdinak ere, badirudi, azken adierazten ari direla, legea aldatu dadin, eta beraz, hizkuntza gutxituen gutxieneko hori bermatu dadin, aldaketa proposatuko dituztela, eta kontutan izan da, Euskal eta Katalan alderdiek Madrilen momentu honetan duten pixua, guk uste dugu, optimistak era eta uste dugu legea aldatu daitekela oraindik. Ikusiko dugu zen olako bidea duen lege proiektu honek. Iker Aginagalde, Pantaiak Euskaraz plataformako kidea, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, arte. Eta kulturarloan Donostiako zinemaldira begira jarri behar gara. Gaur estreinatuko da Bolante baten historia. Iñaki Alforja eta Iban Toledo zinemagileek zuzendutako lana da. Jose Miguel Etxebarri Alvarez edo Naparra Komando Autonomo Antikapitalistako kidea baitu eta desagerrarazi zutenetik 41 urte bete diren honetan dokumentala sortu dute. Hain zuzen Iban Toledorekin bat egingo dugu zuzenean pantaiaren beste aldean. Eguardion. Eguardion. Esan bezala, Naparraren historia, 4 urteko lanaren ondoren dokumentala egiteko Donostiako zinemaldira heldu da. Bai, baina, aipatu behar dut, estrenatu zala larun batean, ez gaur. Orduan bai, gure mugarritako bat zan zinemaldin estrenatzea, eta, lortu dugu, ezta? Nondik dator dokumentala egiteko behar hori? Salaketatik, 41 urte igaro den honetatik suposatzen dute atera dela, baina nondik, noiz zuertatzen den dokumentala egiteko ideia? Hau 2017 urtean hasi ginen, orduan lehen indusketa hori martxan zegoen, eta konturatu ginen honen atzean kontatu beharreko histori bat zehola, ez? Eta nolabait, generazio berri erakutsi garaioiek ze izan ziren, nolabait, Naparraren desagerpen fortzatu hau kontestu konkretu batean ematen bai da, eta gero baita ere zergatik ez, Europa mailan edozen ikuslek ulertu zezan ze gertatu zen hemen, ez? Beraz, memoria eraikuntzarako ere balio dezake film honek, dokumental honek. Bai, hoi da, bai memoriarako eta baita, ez dakit, nolabait, ez dakit salaketa eta baita ere, igual Pako Etxeberriak esaten zigunez, dokumental hauek baita eragin dezakete, garaioi bizi izan zon baten batek eta daturen bat, edo nolabaiteko parte hartzea izan zuen baten batek dokumentala ikusi, eta pentsatzea, 41 urteren ondoren badala garaieia zenbait datu eman, eta agian pistaren bat eman zezakela baita, ez? O dezakela, ez? Izan ere oraindik ere hainbat esparru argitzeke daude, eta horretarako bidea zabaldu dezake baita ere dokumentalak esan duzun bezala. Horrelako historioekin lan egitea beti da erronka bat, zuen kasuan nolako izan da prozesua? Bada erronka, familia, kasu honetan, kamara aurrean biluztu beharra daukelako eta nolabaiteko konplizidadea sortu behar dezu, ez? Eta zentzu horretan, familia, Eneko, Amaia, Oier, oso eskuzabalak izan dira, euren sukalderaino atea zabaldu dizkigute, kamara aurrean biluztu dira, eta gu oso eskertuak, ez, zentzurtan. Zinemaldiaren ostean, zinemaretoetara helduko da Bolante baten historia, zenolako harrera espero duzu gizartetik? Guri gustatuko litzaiguke jendea zinearetoetara joan eta dokumentala ikustea, ez? Eta gero galdetu beharko diegu, gustokoa duten, ala ez? Baina, gu itxaropentsu geha, izan ditugun kritikak osonak izan dira zentzurtan, eta pozik. Iban Toledo zinemagilea, mezu horrekin gelituko gara, mila esker gurean izateagatik. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta gogoratu gaur gaueko 10:00 etxe honetan altxa burua saioaren beste saio bat izango duzuela eskuragarri. Gaurkoan pandemiak hezkuntza arloan izan dituen eraginei buruz arituko da Raies Irintzeta eta baita ere hezkuntza arloko hainbat profesionalekin hitz egingo du.
Horren aurrerapenarekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara Agus Hernandez, Foro Sozial Iraunkorreko bozeramailea elkarrizketatzeko. Orain arte. Lortu da ikasturte bat gainditzea inongo eragozpen larririk gabe. Gaitza edo izurritearen edapena ekidin da eta mantendu da kontrolpean orduan. Nik uste dut ikastetxak izan direla izurrite hori edatzeko leku eredugarriak. Osea, ez edatzeko izan ere erakutsi da kutsatu gutxien egon dela. Eta uste dut hori lehentasunen zerrendan lehenengo mailean zebilen puntu bat zela. Eta hori bermatu dute behintzat. Eskolatikan asetu genitun behar horiek, ez? Hasi ginen eskatzen, hezkuntzatik hornitu behar zuten, esaten zuten, baina luzatzen zen, orduan ikusten genuen familiek ezin egona, familiek nahi zituztela, gehien bat handien familiak, ez? Nahi zituztela lehen konexio hori, orduan azkenean eskolako baliabideak erabili eta eskolak berak baita ere konexioak eta telefonia konpainiekin harremanetan jarri, txartelak erosi eta konexioa baita ere eman genien, ze ikusten genuen bestela arazo zela. Bigarren batxilergo bat egitea, euskal jairik gabe, inauteririk gabe, afaririk gabe asteburutan, edo praktikamente afaririk gabe izan dela, nik uste dut hori izan dela gian zailena ikasketen arloan. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurko gonbidatua dugu Agus Hernandez, Foro Sozial Iraunkorreko bozeramailea. Eguerdion eta ongi etorria Maika Telebistara. Eskerrik asko zuri eta mila esker gonbidatzeagatik. Lehenik eta behin, Eusko Jaurlaritzak onartu duen udaberri 2024 plan horri buruz, bizikidetza plan horri buruz hitz egingo dugu. Irakurketa kontrajarriak utzi dituena, zein da zuen balorazioa? Nik uste dut hor badia aspekto bi, ez? Hor da kontinente, plana bera, guk ni izan naiz prozesu horretan kontraste egin duten batekin, ez? Eskatu zidaten Eusko Jaurlaritzak eta gogoz. Eta nik irakurri nuen zirriborroa, guk ondo baloratzen genuen, ikusten genuen, guk adibidez orain, konpromiso sozialaren, eramaten ari garen prozesuan, zenbait ikasgai atera ditugu, eta bata da ezin da ulertu violentzien zikloaren ondotik behar den bizikidetza eraiki, beste bizikidetza kontzeptu orokorrean sartu gabe. Hor daude injustizia sozialak, hor daude pobrezia, aniztasun sexuala, eta gur, enmarke hori baloratu genuen positiboki. Nik egindako ekarpenak ikusi ditut onartua daude, baina atzo zer gertatu zen, zuk irakurtzen badi baduzu plana, lehenengo konklusionea da, hemen izugarrizko adostasun sozial, politika instituzionala eta sindikala dago. Hor, gai guztien inguruan, nik esango nuke, 80% egon daiteke adostasuna. Eta berriro, desadostasunen inguruan komunikabideak tituluak eman dute, edo horrekin titulatu dute, eta horren inguruan dagoen eztabaida. Desadostasuna konkretu baten inguruan. Ez du kentzen importantzia desadostasun horri, errelatuaren bataian dagoen elementu bada, baina beste guztia positiboa da, askoz positiboagoa da.
Eta komunikabideen aldetik ez da hor inungo fokorik jartzen, baizik eta berriro desadostasunen artean. Eta zentzu horretan, ni pena handia dute gaur irakurri dudan prentsan, irakurri dudan horren inguruko aipamenak ez eta eztabaida. Positiboki baloratzen duzu orokorrean, baina egia da fokoa puntu batean Ni eztabaidaren markoa batez ere, horrela kokatzea benetan da aportazio ekarpen garrantzitsu bat, gaur egun gure herrian dauden arazoen aurrean eta konbibentziaren, bizikidetzaren arazoen aurrean eta nola urratsak eman bizikidetza demokratiko bat eraikitzaren bidean. Ni horretan nahi sartuko hainbeste detailetan eta batez ere pena handia berriro esaten dut, horren inguruan sortu den ikamika nik zifratzen dudana 10%, 15% desadostasuna. Beste guztia ez dut ikusten inungo desadostasunik eta oso sakona da, ekintza asko planteatzen duten, lan lerro asko planteatzen duten, eta uste dut plana bere orokortasunean ondo erantzuten du gaur egun gauden gizartearen konplexotasunari erantzuten du. Bizikidetzaz ari garela, aurreko asteburuan gertatutakoak gogora ekarri behar ditugu, izan ere talde batzuek omenalditzat jo zuten zare kantolatutako presoen aldeko martxa hori zin da gertatutakoaren gainean egiten den irakurketa, egiten duzuen irakurketa? Nik esango nuke horren inguruan gertatu dena erabili behar dela komunikazio fakultatean aztertzeko, nola, zuk definitzen duzun, nik azetaria izan naiz, azken boladan ez, baina izan naiz, zarek definitzen duen eztabaida marko bat, 7/2003, nola, eztabaida marko horri azten da desitxuratzen, batez ere, Madrilgo, lehenengo horren inguruan izan zen, Madrilgo komunikabide bat sartu zuen, kontzeptu berriak, hitzaz berriak, eta nola horren inguruan sortzen da izugarrizko eztabaida. Nik ongietorriekin bezala nik esango nuke gai horren inguruan bi elementu izan behar dira zutabe nagusiak. Bata da empatia. Kasu honetan, empatia etako biktimarekiko eta ongietorrian bezala ere empatia presoen seniderekiko bizi izan duten edo bizi duten oraindik excepzionalitate bat edo bizi izan duten 30 urte bidaiak egiten. Bigarren elementua eskubideak. Eskubideak kontutan hartu behar, eta hor badago lege bat, horren inguruan eztabaidatu behar dela, ez? Baina beti helburu batekin, bizikidetza demokratikoa eraiki behar dugunik. Nik uste duz, zarek hartu zuen zentzuzko erabaki bat, arduratsua, planteatu zuten berriro eztabaida markoa, eta nik zerbait positibo, beti foroa edo ni neu, beti izaten dute positibo egia naizela, eta beti zerbait positibo ateratzeko lortu da gai horren inguruan eztabaida bat orain arte zela agendan sartu dela 7/2003, zenbat agente, adibidez Eusko Jaurlaritzak horren inguruan orain arte, naiz eta posizione bat izan, ez zuten hainbeste espresatu, eta hori lortu da gai horren inguruan, eztabaida bat sortzea, jende bat jakitea zer den hori, oso ez ezaguna zen neurre penitenziarioa edo judiziala edo kondenaren neurri bat, eta horren inguruan gai horren inguruan adostasuna zabaldu, beste guztia hor dagoen evidentemente. Bizikidetza demokratikoa aipatu duzu, bide zaila da hori, nola ikusten duzu gizartea eta nola ikusten dituzu instituzioak bide horretan, zer ari gara ondo egiten eta zer ari da huts egiten? Hori beharko zuen beste emankizun berezi bat. Oso zaila da, eta konflikto guztietan, postkonflikto deitzen den garaietan, berriro elkarbizitza eraikitzea eta bizikidetza demokratiko baten inguruan oinarri berriak jartzea oso zaila da, oso zaila izan da. Joan gaitezke Kolonbiara, joan gaitezke Irlandan, oraindik ze arazoa dauden, adibidez, bizikidetzaren inguruan, sentsibilitate politika ezberdinen artekoak, azken asteak berriro krisian dagoen prozesu bada. Hala ere, guk zertzen duguna da, urratsa handiak ematen ari dira gizartetik. Gaur egun nik beti erabiltzen dut adibide berdina. 3. pisuko bizilaguna, seguro ja, eskaileretan agurtzen da lehenengo pisuko bizilaguna, urteak agurtu gabe egon direnak, eta zurenik gelditzen dira hitz egiteko eguralditaz edo hitz egiteko
ascensoria dituen arazotaz, ez? Egunerokotasuna, ez? Eta gaur egun, zentzu horretan ziren frakturak urratsak ematen ari dira. Hor dago gero desoreka bat, eta da zenbait gaietan berriro aipatu dezakegun don dauden adostasunak, don dauden desadostasunak. Zeren ematen duela 10 urte, Aiete konferentzia egon zenean, baina okerrago gaude, hori da sensazionea. Eta ziurrenik erlatoen bataian okerrago gaude, eztabaidan. Zeren dago parametro batzuetan duela 10 urte zegoen. Zeren Aieten aktore asko lan egin zuten ondo ateratzeko, eta aktore poderetsu batzuk lan egin zuten kontra. Eta kontestu horretan atera behar zuena, ez? Eta zentzu horretan, nik uste dut, urratsak ematen ari dira, baina egia da, gizartearen gure ustez, gizartearen sensazioa eta eztabaida politiko-mediatikoa beste bada, eta izugarrizko desoreka, eta hor badago arrisku bat. Behin baino gehiagotan esan dugu. Arrizkoa da, hartazgo bat sortzea gizartean. Eta jendea paso egitea. Eta hori da, egin behar ez dugunik. Ezin dugu paso egin atxera begiratu gabe. Eta ni nator familia batetik guda zibilean sufritu zuten asko eta etxean ez zen hitz egiten. Eta arriskua dago, orain, distantzia handiak egonik antzeko ariketara ailegatzera. Oso zaila da, baina, batzuk edo asko gaude enpeinatuak horretan eta urratsak ematen eta baldintzak sortzen, eta askotan esaten den bezala, korrientaren kontra ere arrantza egiten, ez? Baina ikusiko dugu. Gatazkaren konponbidean edo elkarbizitzan edo bizikidetzan elkarrizketarako borondatea bere biziko garrantzia du, esan duzun bezala, ez? Hainbat puntu daudela hor argitzeke oraindik. Bide honetan uste duzu ultraeskuinaren gorakadak orain arte egindako lana kolokan jarri dezakela? Ultraeskuinaren gorakada lotu behar dugu ere lobien funtzionarekin, ez? Eta gaur bertan ere jakin dugu berriro lobiaren bultzada bat eman izan dela aldizkari bat izteko aginduarekin eta hori, ez? Lobi oso potentea da. Eta ultraeskuina laguntzen du agenda hor planteatzeko. Ez bakarrik ultraeskuina, baina bai ultraeskuina asko. Orduan, egia da, eta ikusten dugu Europan, ez da gure fenomenoa soilik. Europan ultraeskuineko gorakadaren fenomeno hor dago, eta ekartzen du gizartean, eta gizartearen eztabaidetan markaje bat, ez? Ni bizitzen nintzen Parisen, Le Pen aita, bere, emaitzak onak lortu zituenean, eta hor berak lortu zuen, eztabaida politikoaren lepenizazion deitzen zen eztabaidarena. Horren inguruan kokatzea eztabaida. Nik uste da antzeko fenomeno bizitzen ari gara hemen, eta guri dagokion agenda, erresoluzio agenda dagokiona, asko baldintzatzen du zentzu horretan, eta hori ikusi izan dugu ere azken asteetan, ez? Aieteko konferentzia aipatu duzu aurrekoan, 10 urte bete dira Aieteko konferentzia horretatik, eta horren arira jardunaldiak antolatu dituzue, bai Baionan eta bai Donostian, irakaspenak eta erronkak izenburupean ez da lan makala? Ez da lan makala, guretzat da momentu egoko. Lehenengo jendearen jarrera da, 10 urte pasa dira. Hori da, eta bai, 10 urte pasa dira, ziztu bizian pasa dira, gure bizitzan, eta ez da lan makala. Guk uste dugu, harrotasun kolektibo bat sortu nahi dugu egin dugun bidearen inguruan. Oso innovatzailea da, oso berritzailea izan da, bai lehenengo foro sozialetatik 2013ko definitu izan zen gizarte zibilaren bidean, planteatu dezakegun, gero armagabetxe zibilaren formatoa, zenbait urratsak eman ditugun, nola ginen eta nola gauden, eta berriro esango dut, eztabaida politiko-mediatikoan ematen du okerrago gaudela, eta datu objektiboak, radiografia osoa, presoen arloan, biktimen arloan, biktime guztien aitortza, erreparazio eta guztierako duten eskubideak, arlo askotan armagabetxe zibila gauzatu da, etaren disoluzioa gauzatu da, nazio batuak definitzen dituzten estandarretan, modu ordenatuan egaina gauza guztiak egin dira,
eta bada sensazione bat gauzak okerrago daudela. Guk esaten dugu, momentu hontan nahi dugu aprobetxatu Aiete bere garaiko espiritua berreskuratzeko, ez? Aieteren espiritu bat egon zen, aktore asko aritu ziren lanean horren inguruan, presen egon zirenak edo presen ez ziren egon, denetarik egon zen, hor bide horri bat definitu izan zen, bide horri eman zuena, gutxi, egia esan, baina eman zuena, eta ero hori ekarri zuen ere gizarte zibilaren garrantzitsuaren, rola garrantzitsuaren definizioa, ez? Eta baita ere, aprobetxatu behar dugu, bigarren elementua da, definitzuko zer gelditzen den egiteko. Lehen aipatu dugu. Bizikidetza demokratikoen inguruan, ze motako urratsak eman behar diren, presoen inguruan oraindik bide luzea dugu egiteko, hori konpondu arte, oraindik preso gehienak daude Euskal Herriko inguruko kartzeletan, ez daude oraindik Euskal Herrian. Biktimen inguruan lege bi daude Euskadin, lege bat dago martxan Nafarroan, bigarrena martxan jarriko da ondoko hilabetetan, espero dugu urte bukatu baino lehen, estatuko biktimen legeari begira. Gauzak martxan daude, hori ez du konpontzen oraindik, zenbait biktima, estatuko biktimen artean dagoen diskriminazio sensazioa, baina urratsak ematen ari dira, eta nik uste dut poliki ere sortzen ari gera arlo horretan eztabaida marko bat edo sensazione bat, oso urgentea da biktima horiek duten diskriminazio sensazioa edo diskriminazio datuak, ez da sensazioa bakarrik, objektiboki hori horrela dago, urratsa azkarrak eman behar dira, eta ezin dugu utzi oraindik sufritzen estatuko biktimak dauden egoeran, ez? Horren, zentzu horretan, urratsa asko, ez, eman dira. Ni gustatuko itxedake Aieteren espiritura bueltatzea, eta bederen hilabete bat, erlatoaren bataiat ustea Aieteren elementua. Eta, gu jartzen dugu maila, mantela, gonbidatuak, eta espero dugu alderdi politiko instituzioak, sindikatuak eta bar, horrela ulertzea orain pasatuko den ondoko asteetan, ez? Gonbidatuen artean nazioarteko hainbat pertsona entzutetzu, Aieteko konferentzia horretan egon ziren batzuk ere. Zergatik da garrantzitsua nazioarteko presentzia hori? Gure modeloa argi eta garbi dago, liburuak idatzea daude, eta zurenik oraindik gelditzen dira gauza batzuk kontatzeko, ze importantzia izan duten nazioarteko komunitatea. Ni hasi nintzen dian foro sozial iraunkorretatik Italian disoluzio arte, galderak askotan ziren, non dago nazioarteko komunitatea? Nik esaten, hor daude, laguntzen ari dira, modu diskretoan, eta behar momentuan egongo dira. Egon ziren armagabetze zibilan, egon ziren kanboko konferentzian, etaren disoluzioan inguruan, eta berriro datozte. Hurbiletik segitu dute, eta batzuk, ez hurbiletik soili, baizik eta oso aktibo handia izan da. Ni hor gu lau entitate gira antolatzaileak, bi nazioartekoak, Bergos Foundation eta Considerazio Jesus. Haiek lanean ari dira Euskal Herrian, Aiete baina 5 urte baino lehenago. Ez dira orain etorriak. Izan dira Aieteren sukaldea, egon dira zenbait dinameketan sukaldean, eta gu beti pertsonak gira memoria laburrekoak, ez? Baina ikusten baldin badugu nola ginen 2015ean, ze oztopo, anitzetako oztopoak ziren, eta non gaude gaur egun, haien esker, ere nik esaten dut beti, nazioarteko komunitateari gabe, asko zailagoa izango zen gure prozesua. Zaila izan da, eta zaila izaten ari da. Baina asko zailagoa izango zen bere laguntza gabetan. Nik uste dut eskertzeko bai instituzioetatik, bai alderdi politikoetik, bai gizarteetatik da momentu egoki bat ere eskertzeko pertsona horiei hor egoteagatik, inungo interes pertsonalengatik gainera. Lehen bizikidetzaren gainean, eman diren pausu ez aritu zarenean, aipatu duzu ez, presoen egoera hoberantz egiten ari duela, eta hori bera da azken txostenean kaleratu duzuen, azken txostenean islatu duzuen hori ez, espetxe politikari dagokionean, hurbiltzeak eta salakabanaketari dagokionean aldaketa bat ikusten ari dela, baina oraindik ere urratsak ere daudela egiteko. Bai, nik uste dut hor, nabarmena guk
jada urtarrian uste dut esan genuen udarako bigarren fasearen sartzeko, eta horrela gertatu da, preso guztiak edo Euskal Herriko kartzeletan edo periferia edo inguruan dauden beste hainbat kartzeletan, eta uztailetik ikusten dugu, eta oso poliki edo oso poliki berriro segitzen dira mugimenduak espetxe periferikoetatik Euskal Herriko espetxetarat. Ikusi behar dugu, guk testatu dugu lehenengo fasearen kontsentsuaz nola esan diren, ikusi dugu bai EPPKaren borondatea argia, gobernu espainolaren borondatea argia, Eusko Jaurlaritzaren borondatea argia, eta alderdi politiko eta sindikatu eta zenbait entitate sozialak laguntzeko prozesu batean. Ikusi behar dugu bigarren fasean. Bigarren fasean ja bete-betean gaude eta ikusi ditugun zailtasun berriak. Eta hor, zailtasun nagusietariko bat da Audientzia Nazionalean, lehenengo salan, fiskaltzan eta pixka bat ere zaintza epaitegian dauden jarrerak, duk esango inmobilistak, zen aktiboak dira, baina oraindik oinarrituta zenbait argudiok zentzua ez dutenak, ez? Nik esplikatzen dut modu distantziak errespetatzen, bagoaz hemen joan gaitezke, lanean ari gera desaktibatzeko oztopoiek, baina joan gaitezke Katalunia bizi izan duten egoera antzekoa, ez? Presoak kartzelan, Kataluniako politiko presoak kartzelan, bere kartzeletako tratamiento junta ditzen dena, edo zaintza junta ditzen dena, hoien alde informeak egiten hau batez, ja proposatzen hirugarren graduan edo permisoak, hori bukatzen Madrile eta Madriletik kentzen. Hemen, ja gaude egoera horretan, eta urriaren lehenetik aurrera transferentzia egin ondoren, egon gaitezke egoera horretan. Hemengo Euskal Herriko kartzelen juntak, lana egiten informe favorableak egiten permisoak eta evoluzio horretan, eta aurrean topatzea Audientzia Nazional batekin hori gelditzen. Arazo hor dago. Fiskaliaren posizionea da harritzeko nagusietariko bat, zeren fiskalia oso jerarkikoa da, gobernuaren struktura bada, eta ikusiko dugu ze gu lanean ari gera, egon gara bildutak Nafar Legebiltzarra eta Eusko Legebiltzarreko lehendakariekin, ondoko asteetan konparezentziak egingo, behatokiko kideak konparezentziak egingo dituzte, bai Nafarroan eta bai Eusko Legebiltzarrean, ostegun bihar bertan biltzen dira Nafarroko arartekoarekin, lanean ari gera, eta esan dezakegun informe eta erderazeko espresione bat egingo dut, informea no ha caído en saco roto. Orduan, horren inguruan sensibilitate bat eraikitzen ari gera eta konponbide eta proposatu konponbideak. Aipatu duzu mugarria dela espetxe eskumen hori, aldaketarako tartea ireki dezakeela, baina hala ere nola baiteko arresia oraindik egon daitekeela auzitegietan. Bestalde baita ere, bergizarteratze prozesuan ere aldaketak eman daitezke. Zenolakoak espero dituzue? Hor, bai Espainiako, nik uste dut badia faktore. Bata da, kartzelan dauden bitartean eta permisoekin presoak hasten direnean, ez? Lehenengo elementua, kartzelan dauden bitartean, egia da, poliki-poliki, baita ere zenbait periferiako kartzeletan, ez guztietan, oraindik badira batzuk ez dute tresnak jartzen, ari dira tresnak jartzen prozesu horretan tailerrak egiteko, lan egiteko aukerak, eta bar. Horren atzean, lehenengo elementua da, presoaren borondatea. Hori gabe ez da posible, baina hori egiten ari da zentzu horretan bergizarteratzaren prozesuan, ez? Hor definituta dago. Bigarren elementua daia, permisoekin hasten direnean, hor zailtasun konkretu batzuk, ez jende behar momentu batean lan egin behar dute permisoak lortzeko, eta horren inguruan alde batetik, Eusko Jaurlaritzak definitzen ari duen plana, arreta handiarekin segitzen ari gera, aztertzen ari gera, begi hori ikusten ditugun formulazioak ere ikusi behar dugu nola gauzatzen den. Gu bai esaten duguna da, bergizarteratze prozesua pentsatu behar da bakarrik perspektiba batetik.
preso guztiendako egina dagola. Preso guztiendako egina dagola. Gero, preso bakoitzaren erabakia errespetatu behar dugu, denetarik egon daiteke, baina prozesu egon behar dela irekia preso guztiendako. Eta presoekin egin behar dute prozesua. Eta horrela ez baldin bada egiten, hori da garantia bakarra ondo aterako dela prozesua. Oso importantea da, oso kontzienteak gira eta hor aktore guztiak perspektiba berdinean gaude eta Udaberri plana baita ere aipatzen du, bizikidetza demokratikorako izugarrizko ekarpena egingo zuela presoen gaia ondo bideratzen baldin badugu. Zer esan nahi du hori, preso guztiak Euskal Herriko kartzeletan, bergizarteratzeko parte hartzen prozesuetan, oztopo bereziak ez izateko permisoendako, eta zentzu horretan, bide horretan urratsa ja sendoak eta definitiboak ematea. Eta, hor, guzti dugu, orain bigarren fasean iraikitzen ari diren konsensuak, eta lehen aipatu du, 7/2013ko hori izan du elementu positiboena pasaden astekoa, gaia sartu da, eta gaia importantea da, zein hor, 15 preso daude egoera horretan, eta hoiei ere konponbide, zentzuzko konponbide bat eman behar zaiela. Ikusiko da nola egiten duen aurrera gaiak, eta baita ere elkarrizketan zehar hitz egin dugu, elkarbizitza demokratikoari buruz, bizikidetzari buruz, eta gatazkak oraindik ere dituen ondorioi buruz, horren isla ere izaten ari da Donostiako zinemaldia, hainbat titulorekin, besteak beste paperezko hegoak, Ema Isabel edota volante baten historia, zer hausnarketa egingo zenuke? Ni larun batean publikatu un tuit bat esanez, espero dut, bai Ema Isabel eta bai volante baten historia, larun batean biak aurkezten ziren ez da bakarra, baina justo goizan eta gauean aurkezten ziren bi pelikula, tratamendu berdina izan behar dutela komunikabideen aldetik eta kritikaren aldetik. Biak egiten dute ekarpen bat bizikidetza demokratikarako. Ez da horrela izan. Ez da horrela izan. Igandean, estartzen baldin badugu komunikabide idatziak, ez dute tratamendu berdina izan. Eta hori, maleruski, horrela da. Oraindik ez gaude, biktima ezberdinen tratamendu berdinean. Gero dago pelikulaen bi pelikula nik uste du kalitatea handia dute, hori ez hartuko aspektu horretan, ez? Nik uste dut ez da izan. Eta pena handia da, biak ikusten baldin baduzu, ni ikusi nuen volante baten historiaren laburpen luze bat, gogora antolatu zuen ekitaldi batean, eta nik uste dut Eneko eta bere familia izugarrizko aportazioa egiten duten, zentzu horretan oso eraikitzailea da, eta Ema Isabel inguruan ez dut oraindik ikusi pelikula, baina irakurri ditudan kritikak hor daude, zentzu horretan, azpimarratu izan da asko. Noizbait helduko gara? Noizbait helduko gara, benetan guztiok esaten dugunean, biktima guztiak eskubide berdina dituzte eta errespetatu behar da, noizbait ailegatuko gara. Hala eta guzti ere, beti positibo, urratsak eman dira. Urratsak importantek eman dira zentzu horretan, oraindik ez dira nahikoak, baina espero dugu, zuk esan duzu bezala, noizbait helduko gara. Agus Hernan, Foro Sozial Iraunkorreko bozera maila. Eskerrik asko Ameka Telebistarrentzat tarte bat hartzagatik. Zuri, esker. Eta jarraian, solasaldiari tartea irekiko diogu, gaurkoan Aritz Argandoña eta Carmelo Landarekin, orain arte.
Eta egunero legez, solasaldiari tartea irekiko diogu, eta gaurko gonbidatuak dira Alaitz Argandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Carmen Oranda, eguerdion. Eguerdion, bai. Bueno, ikusentzunezkoen harira, gertatu den beste polemika, betiko polemika, zarituko gara berriro ere, ez da ikusentzunezkoen buruzko lege proiektu bat aurkeztu baitu Madrilgo gobernuak, baina gaztelera ez diren hizkuntzak ez ditu nolabait arautu, ez du nolabaiteko kuotak ezarri, eta beraz berriro ere euskararen egoera kolokan jarri dezake. Zer nolako ibilbidea ikusten duzue, Jaurlaritzak aipatu du emendakinak jarriko dituela aurrerantzean, baina orain artekoak ez dira kontuan hartu. Bueno, korapilotsua da gaia, behin baino gehiagotan horri buruz hitz egin dugu, baina... Begira, lehenengo esan behar dena da gobernuak aurkeztu, ez duela aurkeztu, filtratu eginda, ez da? Orduan, klaro, hau ere garrantzitsua da, zeren filtratu bada seguruenik gobernua bera filtratu nahi izan duelako izan da. Hau da metodu bat, batzutan erabiltzen dena, eta niri oso desegokia iruditzen zait. Halako gaietan, gobernu batek egin behar duena da aurrez aurre aurkeztu daukan proiektua. Eta hor, eztabaida bat irekik. Ez dute hori egiten dute sonda moduko bat, ez? Filtratu egingo dut, kasu honetan el periodiko egunkarian, eta ea zer reazio dagoen, da gero pentsatuko du, klaro, hola, ez da nirea, filtratu egin da, baina ez da nirea, ez darama firmarik, eta gaineranik ikusten dut erreazioa zeintzu diren. Bueno, hori ez da demokratiko, hori ez da bidegoki bat, hori jokatzea da herritarrokin, hori hasteko, Eta bigarren filtratu diren edukiak oso kezkagarria dira. Seguruen horregatik ez dira usartu, modu ofizial batean egiten, oso kezkagarria zergatik. Atzera pausu handi bat delako, estatuan diren eta garen beste kultura eta hizkuntzekiko, oso zentralista da, oso larria da hor planteatzen dena. Eta nik uste gainera, hirugarren puntu bat, da kasu honetan, hemen EAN deitzen den komunitate honetan, oraindik ere larriagoa da, zergatik ez daukagulako, eta hoia bertoko gobernuaren Jaurlaritzaren da parlamentuaren akatz handi bada, ez daukagulako oraindik ikusentzunezko lege bat eduki beharko genukeena. Eta lege horretan, agertu beharko lirateke, orain hitz egin dezakegu, bestea beste ikusentzunezko kontseilu baten eraketa. Katalunian badaukate, Andaluzian badaukate, eta hemen ez daukagu ez kontseilurik, ez legerik, hau da, defentsarik gabe gaude. Eta nik uste testu inguru hori dana osotasunean da larria. Eta laugarrena, nahikoa ez balitz. Gainera, gobernu espainiarrak filtratu du hori, eta orain hasten da negoziatu nahian aurre kontuekin, hau da merkaderia bat, hau ez da politika egite, hau da merkaderia bat. Nik nahi ditu nire aurrekontuak atera, eta ea nola negozia dezakedan zer eta ikusentzunezko legea. Hombre, Mercedes, hori ez da politika demokratikoa egiteko modua. Oso larria da. Eta ni horretan oso azarrenago asuntu honekin, ze urte luzeetan izan nahi, ikusentzunezko irakaslea, beste, eta iruditzen zait oso larria. Nik uste dut gauza bera, ni filtrazioaren kontua dela, eta nik uste dut askotan erabiltzen dutela, jakiteko zein den jendearen erantzuna edo, eta gero basu komentatu duzuna, aurrekontua hor sartzea da mehatxu bat, hori hasteko negoziazio bat, eta basuko aipatu duzu moduan, ez dut gauza demokratiko bat izango alitz moduan, eta badakigu zelan jolasten duten, bai estatu mailan, bai EAen daukagun gobernuak, eta arriskuan gaude, batez ere gizarteok. Arriskua, Carmelo komentatu duen bezalaze, lege hori oraintxe bertan Madrilen esku dagoelako. Claro, noski, gero esango dute, baina parlamentura doganean, kongresura Madrien zuk aldituzu zure emendakinak. Ez, begira, kontua beste bada, kontua da. Hemen, komunidade bat bizi gara, euskalduna bizi gara. Euskaldunok eskubidea daukagu, geure oinarrizko gauza defendatzeko bertotik eta geuk. Oinarrizko gauza bat baldin badago hizkuntza da, eta kultura da, ez da. Zertan, itxaron behar dugu Madrilek filtratzea lege bat ikusteko hor, lege horren barruan, gure kultura, gure hizkuntza zetoki daukan, edo ez daukan? Ze planteamentu da hori, hemen horregatik diot. Hemen, arazo guztiak ez dira Madrilekoak, bertokoak ere badira, hemen ja euki behar genuen,
inkluso daukagun autonomia erren honen barruan ere, euki behar genuen ikusentzunezko lege bat, da gehiago, komunikabideen abaniko guztia edo gazta osorik banatzen duen, berton banatzen duen lege bat. Hori behar genuen, eta kontseilu bat. Zergatik kontseilu bat, demagun, 11 telebista, hemen dago, osta bizi iraun dezake Euskaraz 11 telebistak. Claro, ez da modua. Ez da horren begira egon behar. 11 telebistak eta gure euskal komunikabide guztiak eskubidea daukagu autoantolaketa egiteko berton herrian. Eta gure baliabideak eta gure komunikazio espazioa definitzeko geuk. Eta ez Netflixek, ez Madrileko gobernuak, hori da kontua, orduan, behar dugu ikusentzunezko lege propio bat, 11 telebista, beste telebista guztiak, irrati guztiak, komunikabide guztiak errespetatuak izan daitezen, da guk definitu gure komunikazio esparrua nola banatu behar dugun. Hori da oinarria, hortik hasi behar da. Azken finean nik uste dut hori telebista erratiak eta danak bihurtu dira negozio bat. Eta horrela hartzen baldin badugu, akabo. Non dago bere funtsezko gauzak, azken balore kritikoak edo informatzeko zera, azkenean bihurtzen baldin dugu negozio bat, akabo. Hor ez dago legerik, ez dago ezer. Lege proiektu honen beste arriskuetako bat da, plataforma horien esku, Netflix edo HBO edo dena delakoaren esku guztea, zenbateko euskara maila nahi duten beraien plataformetan, eta klaro, beraiek zer egingo dute. Etekinen bila egongo dira, bera zer aukeratuko dute erdera utzean egitea. Alex Aginagalde izan dugu duela gutxi hemen magazinean, bera da plataformak euskaraz ekimeneko kidea, eta bera ere nahiko kezkatuta daudela esan digu. Bueno, egia esan tristura pixkat badaukagu, ez? Uste genuen katalanek, galegoek, guk euskaldunok egindako emendakin hauek onartzeko modukoak zirela, Jaurlaritzak eta Generalitateak ere beste emendakin batzuk egin zituzten, eta ikusi dugu ez dituztela onartu, ez? Aurre zirriborro horretan, orain ikusi beharko dugu, ez? Tramitazio parlamentarioan, legebiltzarreko eztabaidan, legea aldatzea lortzen duten Euskal, Katalan eta Galiziar alderdiek edo ez. Bai, hemen, adibide bat emateagatik, ez da, oso lan polita egiten ari dira pantaila euskaraz plataforman, baina adibide bat emateagatik, hemen aipatzen da larrialdi klimatikoa eta jente guztia estutu egiten da horrekin. Bueno, hemen larrialdi mediatikoa daukagu, aspalditik Euskal Herrian. Larrialdi mediatikoa da. Hau da, gure komunikazioa, gure arteko, Euskaldunon arteko komunikazioa arautzeko, hori gure esku egon beharrean dago Madrilen edo Netflixen esku. Galduta gaude, hori ari da gertatzen, non gelditzen da gure komunikazioa? Bitartekaria badira Netflix da Madrileko gobernua, non gelditzen da, ez daukagu komunikazioa. Hori da. Dena nik uste dut lege guztiekin gertatzen den bezala, edo ez legea baizik eta aurretegia egiterakoan, ibilbidea gu hartzen dugu amaieran. Gu geuk, esan nahi dut, gizarteok edo horretaz lan egiten dugunok. Konsumitzaile utza gara. Hori da, beraz ez badugu guri iritzia botatzen legeak sortzen hasten direnean, akabo, ze gero emendakinak beti ez dira hartzen, kontutan hartzen edo dan alakoa. Dinot, hori herri mugimenduok asko dakigu honetaz, azken finean jendearen iritzia ez da kontutan hartzen, nolako gauzak egiterakoan, eta bidean galtzen ditugu gure baloreak, gure komunikazioa, gure kultura eta dena. Ezen gabe doa, ezen nolako garrantzia duen gai honek, ez da, azken finean aurrekoan aterazten berri bat, ez da nola D ereduak ez duen behar besteko euskalduntze prozesuan laguntzen, baina noski hori bakarri bada zutabe bat, ikusentzunezkoak badira beste zutabe bat, eta horri ere heldu behar zaio. Gaina zen nolako garrantzia daukaten gaur egun. Sare sozialetan, mugikorretan mugitzen diren plataformak Netflix eta olakoak, gure gazteria dago sartuta 24 ordu olako batean, eta azkenean hori da, hori barneratzen dute, eta zen olako ereduak barneratzen dituzte. Bai, harrapatua dago eta gaude gu ere. Nik uste, Alaitzek eman duen ideia garatuz, hori da kontua. Hau, demokrazia izan beharrean,
hau da, gu demokrazia sujetuak izan beharrean konsumitzaile hutzak bihurtzen gaituzte, arlo guztietan, konsumitzaileak. Da konsumitzailea zer da, elementu pasibo bat, hor dago, eta hautatu egin dezake eskaintzen diren gauzen artean A edo B, Netflix edo Movistar, baina hori da, claro, eta zeurean non gelditzen da, zure konsuma non gelditzen da, konsumo propioa, zuk antolatua, ez dago, zure eskaintza non gelditzen da, zure komunikazioa non dago, ze sare da zure komunikazio sarea, besteekin posatzen dizutena, agenda, gaiak, edukiak, eta zuk, adibide bat emateagatik, nik benetan sentimentu handiz jarraitzen dut La Palma irla baten hor Afrikaren kostaldean gertatu den sumendi horren leherketa, ez da, egunero mundu guztian gertatzen dira, 20 piku, ez da gizemat. Bai, arreta handiz, baina, klaro, gauta egun, notizia nagusi eta ia bakarra izatea gure komunikabideetan, nola doan, laba, jeizten menditik, La Palmako irla urrun horretan, ez daukagu zer esan iguk, ez daukagu hemen arazorik. Eta gero aldiz, ez dakiz demontre, gertatzen den Bizkaitik oso hurbil hor, Baionan adibidez, gertatzen ari den une honetan esate baterako ez da, nik uste dut tamalgarria dela. Horre baldintzatzen du gure bizitza erabat eguneroko bizitza. Eta gainean ikusten dut instituzioen babesa falta botatzen dut. Dinot, azken finean suposatzen nahiek ardura bat euki behar dutela olako gaietaz, eta ez dugu inondik inora ikusten. Ez dute erantzuten, esan behar da, gauzak argi eta egi esateko, udaberrian proposatu zela parlamentuan, bai, EH Bilduk egin zuen proposamen bat, eta unibertsitateko aditu batzuk, beste Ramon Zaiok, defendatu zuten publikoki bide hori jarraitu behar zela, hau da, ikusentzunezko lege euskaldun bat, euskal lege bat egin behar zela, eta horren barruan ikusentzunezko kontseilu bat, independentea, adituek osatua, eta arautzeko, bestea beste, hemengo komunikazio eremu guztia, ez da, hori egin zen publikoki, bide hori hor zegoen irekita, parlamentura joan ziteken da gero jaurlaritzara, jaurlaritza nagusi diren indarrek esan zuten, ez eta punto, hau da, debaterik ere ez. Eta gero filtrazio bat, El Periodikoren bitartez, etortzen zaigu, ez dakizen, nik uste dut egoera nahiko larria dela. Eta gero, azken apuntea, gero jendeak sortzen dituzten olako, ez dakite, baldizkari digitalak eta holan, ez daukate laguntzarik, normalean bertan bera gelditzen dira, bilbide oso laburra eta dauzkate, azken finean, ez badago hor babes bat, negozio olako enpresekin konparatuta, ez daukate beraien gunea edo beraien, ez daukate indarrik, ez, jarraitzeko, eta orduan dauden baloreak, dira hori kanpotik eta horretakoak, eta ez hemen sortutakoak. Besteko eta sustatzeko politikan beharra agerikoa da. Nez aldatuko dugu, nola deritzozue, klima aldaketa komentatu duzu aurrekoan, eta izan ere gaur kotxerik gabeko nazioarteko guna da. Eta noski, beti galdera berdinera garamatza egun honek, kotxerik gabe bizi genezake? Posible izango litzateke? Bai, Bilbo batean, niko goratzen dute pandemia garaian, itzein genuela zeniri, harritu ninduen jakiteak, bigarren eskuko kotxe gehiago erosten genituela, batez ere ez ginateke kapasek ikusten edo beldurragatik ez genuela erabiltzen garraio publikoak, ez? Eta dinot, hori txipak direla eta, ez, bai, jendea erosten ari bigarren eskuko kotxeak eta zera. Nik uste dut aldarrikatu behar duguna da garraio publiko duin bat, ezta? Eta horretarako, askotan nik uste dut hiritarrok joan garela jotzera udaletzera eta hainbat instituzioetara eskatzeko aldaketa bat, eredu aldaketa bat, eta proposamenak hori plazaratzeko eta ez dute kontutan hartzen. Osea, ez dakite okei edo urte pasatu ostean, ez dute berrantolatu Bilbobuseko zerbitzua. Non dago txartel bakarra, non dago liburu zuria, proposamenak mahai gainean egon dira, baina ez dira kontutan hartzen. Nik uste dut pandemia garaian askotan hitz egin genuen, eredu aldaketa behar genuela, nik uste dut argi zegoelako,
baina ez dira pausoak ematen, ez da? Gero, klima aldaketa delatan, askotan ekartzen ditut nire zerak, hori ostiral honetan egongo da goizeko 11etan Arriagan mobilizazio bat, eta arratsaldeko 6:30 eliptikatik ateratakoa. Eta gero, auzoka... Zeratzeko zer? Ez da klimaren aldeko ekintza eguna ospatzeko, holako mobilizazioak sortu dira, eta beste aldetik gaur, arratsalean 4:00 atzurikoek, lokomotarakoek, antolatu dute holako ekintza bat aldarrikatzeko espazioa publikoa esan barko dela, hori gozatzeko eta auzokoek erabiltzeko. Holan sartu. Dena beharko da, eta ondo esaten du Alaitzek. Begira, zuk eman duzu orain ideia bat, nik uste balantze moduko bat egin beharko genukela, daramagun azken urte eta erdi 2 urteak COVID-arekin da zoritzarreko egoera honetan, ez da. Gogoratuko duzue, hasieran, asmo onak egiten genituen, danok ere esan ez jode, hau benetan zoritzarra da, zorigaiztoa da, gertatzen ari zaiguna, baina aprobetxatuko dugu hau aldatzeko hainbat gauza oso garrantzitsu esaten genuen. Bueno, hemendik atera behar da, adibidez, energia alternatiboak indartu, eta energia fosilak eta baztertu, CO2 kendu, eta hain zuzen ere, klima aldaketa galarazi eta hobetu egoera, eta zer egin dugu? Amaitu dugu elektrizidadea askoz garestiago ordaintzen, gaza askoz garestiago ordaintzen, hau da, hor dagoen oligopolioak, Iberdrola eta barrak, jaunda jabe, eta horrela gaude, ez da. Bilbo aipatzen dugu. Bai, aprobetxatu behar dugu, oinezkoentzako hiri bat egiteko, eta ez dakiz zer garraio publikoa, amaitzen dugu, kotxez, oraino eta inolako pausu egokirik eman gabe. Nik uste dut, lehen esan duguna, utzi behar diogu behingoz konsumitzaile izateari, eta hasi behar gara, da horretan oso ondo egin dituzun konbokateria horiek, hasi behar gara herritarrok demokrazia sujeto aktiboak izaten Bilbon bertan urrunago joan gabe. Begira, beste adibide bat emateagatik, ez? Ni harritzen hau. Bilbon, zaborrak eta batzeko sistema oso desegokia, oso kaltegarria, ez da ezer egiten horrondo, are gehiago, harritu nahi behin da berriro. Ikusten duzuzuk, Bilboren garbiketarako erabiltzen diren gailuak, dara berdea dira, dira erabat kutsakorrak, bai, kutsadura auditiboa, egundoko zarate egiten dute gaina goizaldean asko, eta baita ere kutsadura, hau da, kotxeak dira, autoak dira, gasolina edo gasoilekoak, egundoko kutsadura sortzen dute, ez? Kontradizio ikaragarria da. Gero, joaten zara Bilboko Aldezarrera, esate baterako, nian bizi naiz, eta dizu, bueno, oinezkoen Bilbo, jode, oso urruti gaude, oso urruti. Goizeko 9:00 12:00 arte ezin zara, oinezkoa ezin da, sartu ere egin kale haietan, kale arte hartan, zapaldu egingo dute. Ze egoera daukagu, nik uste dut, ez dala aurrera egin, da alderantziz, ari gara ikusten, atzeraka. Zergatik, seguruen pasiboegia garelako, oraindik ere jarraitzen dugu konsumitzaile izatearen eskema hori, eta aldatu behar da eskema hori. Nik uste asko reivindikatiboagoak izan behar dugula, eta posten naiz, alaitzen proposamen horiek entzuten, badakit ez direla zurea bakarrik, baina Bilbon behar dugu herri mugimendua eta auzo mugimendua berriro berpiztu, argi eta garbi. Gainera, nik zuko aipatu duzuna, zenolako kontraesanak dauzen, ez? Osea, biziz-bizi proiektua dela eta, baina gero bidegorriak ez dira maitzen, proiektu bat daukate zorrozaurre irlan eta hor ez dute sartzen, osea, ez dakit nola esan, hori 30-ko, hori zera orduko abiaduraren kontua dela eta, azkenean, umeak ematen dute, hori gometzak besterik ez dute nahi, ez? Baina gero proiektuak ez doaz aurrera. Bilbon, gu badakigu, auzo elkarten federazioa gauz hor, egin nahi dute sare bat, ibiltzen joateko leku batetik bestera Bilbon. Gaur egun ez dago modu bat segurua eta duina joateko auzo batetik bestera. Bai, turistak ibiltzeko Bilbo erditik,
perfecto. Baina, auzo batetik bestera joateko ez dauz modu egokiak. Oran, guazen, nik esaten dudana beti da, zuk aipatzen duzuna, herri mugimenduk sortzen ditugu gauzak eta proposatzen ditugu gauzak, baina ez dira kontutan hartzen. Edo berton bera uste dituzte, nik aipatu egin behar dut, han izan nintzen, 10 urte dira kukutza itxi zutenetik, da nola itxi zuten. Golpeka, ni hospitalera bidali ninduten, por ejemplo, esate baterako, ez da? Ordan, klaro, Rekaldeberri bezalako auzo batean begira nolako garrantzia zeukan iniziatiba horrezen gauza. Etortzen da alkatea, garai hartan zegoena, azkuna, eta esate du, venga, polizia, fuera danak, eta golpeka eta zera, eta hor konpon Mari Anton. Gero, Jaurlaritzan zegoen, gainera PSOE eta barnesailean zeudenak, eta hola egin zuten, ez da? Karo, ze ekarpen positibo egiten da? Egin zuten, eta egingo dute. Ze arrakala hor dekogu, urrengo astean epaiketarekin hasiko dira, mobilizazioa dago 8an uste du Etxebarrieta plazan, dinot, gauzak ez dira aldatzen. Ikusten dugu, gaina ez dugu ikasten, esaten dudana da, zuk aldarrikatzen duzuna, kukutza zenolako bizitza ematen zuen. Eta ez bakarrik Errekalden bizi diren entzat, baizik eta Bilbo osoan. Arangoititik gu joaten ginen, eskalada egitera, eta hainbat gauzak egitera, eta ez badute kontrolatzen gauza bat, bertan bera botatzen dute, baina zuten eta egiten dute. Eta jendea onartzen du edo ez gara kapazak aurpegia aurrean jartzea eta esatea behitu onaino, marra gorria ipini behar dugu. Zer behar da, herri mugimendua, Benetan, ni gogoratzen ez, frankismoaren azken urteetan, urte batzu ditugunak abantaila hori daukagu, ez da, esperientzia daukagu aspalditik. Frankismoaren azken urteetan, auzo elkarteak eta auzo federazioa eta hemen Bilbon oso garrantzitsua ziren, eta gauza hauek ez zituen egiten, ez da udal frankista ere zen ausartzen, eta Kareaga, alkateza frankista bati, aurre egin zioten Rekaldeberrikoek eta irabazi egin zuten pulsoa. Berriro ere nik uste mugimendu horiek behar ditugula, ez ditzaten gauzak aldrebez egin, okerrera egin, eta nik uste askotan udaletik eta gobernuetatik okerrera egiten ari dira. Eta hori aldatu behar da, eta bakarrik alda dezakegu nik uste herri mugimendua abian jarrita berriro Bilbon. Horren adibide ere bada Donostian atzo etxegabetze bat egitekoak zirela, 70 urteko emakume baten etxegabetzea, eta herri mugimenduak berak geldiarazi zuela, horrelako asko ere entzun ditugu, eta beraz... Bilbon ere gertatu da, Bilbon ikusi genuen, jendea auzokideok irten ginen kalera, olako gauzak geldiarazteko, eta nik uste dute bebai pandemia garaian, sortu direla maizterren sindikatuak edo etxebizitza sindikatu asko, eta babesteko informazioa trasladatzeko, batzutan nik uste dut ez garrela, ez daukagu informazioa eta gainera gero eta zailago ipintzen dute burokrazia dela eta gauzak aurrera emateko, eta igual zuk eskubide batzuk dituzu, baina lehenengo eta bain ez dakizu dituzula, eta beste aldean ez dakizu zelan bideratu beraien hori burokrazia barruan zure eskubideak aldarrikatzeko. Gizarte individualistarekin amaitzeko ere pausoa da hori. Azken finean antolakuntza eta babestare bat bilatzea eta... Dudari. Hausnarketa guzti hauekin amaituko dugu gaurko solasaldia, Carmen Holanda eskerrik asko eta eskerrik asko Alaitz Argandoña gurean izateagatik. Eta jarraian itzuliko gara, eguneko albiste nagusia Carolina Suárez nakidaren eskutik ondizan. Kaixo, taldea gea, Urnietako death metal talde melodikoa. Eta dakizuen bezala, ez dakizuen bezala orain abestiatea deu, eta bizi musika saioan ikus gai dokazue.